Batxilergoa amaitu eta ikasle askok eta orain zer galdetzen diote bere buruari. Mondragon Unibertsitateak ikasle horiengana hurbiltzea nahi du eta horretarako ate irekiak online jardunaldia antolatu du. Ate irekien jardunaldiak daukate helburu zehatz bat, eta da hurrengo urtean unibertsitatera joatea nahi duen pertsona batek unibertsitate hori hurbiletik ezagutzeko aukera izatea. Bertan, titulazioen koordinatzaileekin eta hitz egin, titulazioa sakonean ezagutu, eta baita ere unibertsitateak eskaintzen dituen instalazioak ikusteko aukera eman. Unibertsitatea fisikoki ezagutzera hurbildu ezin daitezkeenak streaming bidez ikusi dezakete online jardunaldia, baita bertan parte hartu ere. Badira ja da 3-4 urte, online formatuan emititzen ari garela ate irekiak online deitzen diogun jardunaldi hau. Hor egiten duguna da unibertsitatearen aurkezpen bat, hau da unibertsitatea zer dan, zeintzu diren bere ezaugarriak, ze titulazio eskaintzen dituen eta bar azaltzen dugu, eta gero zuzenean streaming bidez emititzen denez jardunaldi hau, bertan ikusten ari den pertsona horrek aukera dauka galderak botatzeko. Eta unibertsitateko ordezkariak izaten ditugu gurekin, zuzenean galdera jasotzen dugun neurrian horri erantzun bat eman ahal izateko. Bideo bat da, zuzenean emititzen den streaming saio bat, baina dauko interakziorako aukera bat. Chat simple bat dela esango geunke, edozein eduko sarbide bertara, edozein galdera inlikez, eta galdera horrek publikauta agertzen didez edozein ikusi deixen, eta ondoren mahai inguruan dazen pertsonek galdera horrek erantzuten dituzte banan-banan. Saio honetako lehenengo galdera Agurtzanek egin digu eta berak galdetzen du ea graduetako ordutegiak eta egutegiak jakiterik ba al dagoen. Ordutegi eta egutegiei buruz egia esan titulazio bakoitzak, gradu bakoitzak Era guztietako galderak izaten dira. Galdera orokorrak egoten dira, matrikula epeak diala, inskripzio epeak diala, selektibitateko frogen inguruan diala, eta gero beste batzuek askozaz zehatzagoak. Titulazioekin harremana daukatenak, titulazio bat eta beste baten artean dagoen desberdintasuna, edota titulazio berrienen inguruan batez ere ze ezaugarri dauzkaten, hezkuntza ereduaren inguruan edo metodologien inguruan ere ze desberdintasun dauzkagun. Gainera, aurtengo online jardunaldian berritasunak egon dira formatu aldetik. Erabili dugu Chester formatuko elkarrizketa txiki bat, nun esplikatzen zen pixkat zer dan Mondragon Unibertsitatea orokorrean, eta ondoren pasetatzen galdera erantzunetara edo chat formatura. Euskal Herri mailan online ate irekiak eskaintzen dituen unibertsitate bakarra dugu Mondragon Unibertsitatea. Eta antolatzaileen ustetan ikasle berriengana hurbiltzeko metodo paregabea da. Balorazio positiboa egingo nuke alde batetik zerbait barrixa egin dugulako, ustot erakargarrixa dela proposatzen den formatua jende gaztiantzako, eta 40 minutu ordu erdiko kontu baten ezautu zeinkelako pixka gertu hautik unibertsitatea. Orduan, alde batetik erakargarrixa eta bestetik efektiboa dela esango nuke. Sareak daukan zabaltasun hori kontutan hartuta, esparru askotara heltzeko aukera ematen digula, eta gure unibertsitatea zer den azaltzeko aukera ikaragarria da guretzako.